nik uste hemen dagoela nire tesia pixka bat nola ikusten dudan Euskal Herria edo nola ulertzen dudan. Eta gero aurreko lan batzutan edo kantu batzutan ere egin izan dut, nire bizitza intimoa eta Euskal Herriaren historia elkar lotzea edo, ezta? Ariketa hori. Eta uste hemen dagoela hori beren modurik handienean edo osoenean edo. Orduan, nik uste hau dela aparte ez dira bakarrik kantuak, dira poema luze hori aipatu dudana, 60 orrialdeko poema bat. Gero dira ilustrazioak gero proiektatuko dira kontzertuan mugimenduekin, eta gero kolaborazioak ere asko daude. Orduan horrek guztiak geruza asko dira, eta banan landu behar dituzunak, gero datoz bideoklipak eta dena, ezta. Orduan nik uste daudela egin dudan lanik handiena edo kompletoena.